Herrian euskaraz, nahi dugu hitz eta jolas, lan eta bizi euskaraz eta hortaragoa. Gaurko tailerran helburue izen da, umiak euren hizkuntza ohituren inguruen, apurbet pentsa dezaten, ikus dezaten ze hizkuntza erabiltzen duten gehiago non, segaitik eta bar, eta hori ahalik eta modu ikusgarrienean eta ahalik eta modu dinamikoenean saiatu gara gaur eiten, eta apurbet hori helburua da hausnar dezaten ia ze hizkuntza erabiltzen deuren, segaitik eta zer egin geinken apurbet hori aldatzeko eta euskara behar bada gehiago erabiltzeko. Aldi berean, Larrabetzun haurrak dira euskara gehien erabiltzen dutenak. Eta alde horretatik iruditzen zaigu helduok badaukazuela zer ikasia. Izan ere, zuek zarete aurren eredu. Beraz, zer egin dezakezue euskararen egoera hobetzeko zuen egunerokoan? Euskal Herrian euskara, hitz egiterik ez bada, bota dezagun demokrazia zerri askara. Geure harima hiltzen usteko, bezain odol galduak ez gara, hizkuntza gabe saira zuen nola irtengo naizen plazara. Euskal Herrian euskara, hitz egiterik ez bada, bota dezagun demokrazia zerri askara. Euskal Herrian euskara. Euskal Herrian euskara. Eta gero pintatugu más o menos errotulkiekin horrelako batzu. Jakiteko noiz egiten dugun euskara. Dinez borobituta daude euskaraz. Eta gorriz daudenak? Erdera. Urdina euskara gehien. Eta bigarren berdea. Bigarren berdea, eta berdea zer da? Ez dugula esan berdea zer da? Biak. Bi hizkuntzak nahaztuta orduan batzuan euskaraz, batzutan erderaz. Eta gorria ere bai batzutan. Gehien zentzuk ikusten dira gorriz? Nagusiak! Horre bai egiten duriela. Eta hemen bi ume.